Zer pasatzen da? Beti bezala hondatu da orain. Zer da hau? Nondik atera da? Ez dago ezer. Hirurak dira. Zer gozea. Ara, zer arraio da hau? Non dago edenuntzia? A ber, ondo. Hemen dago. Ai, ze ona. Eskua sartu dut eta mirarria. Zer egin hau dut, onfin. Badekit. Badator jendea? Ez, bakari nago. Orain hartuko dut txokolatina bat mutxutruko. Zer ona. Zer gehiago. Badakit. Atea irekiko dut eta gero dirua kutxa. Zenbat diru, zenbat kauza egingo dudan. 1.000.000, 12 milioi, 16 milioi, 20 milioi, 30 milioi. Diego. Ai, ezin naiz atera. Lagundu mesedez, atea ireki.